Bueno, gaurkoa izan da partaidetza aztertzea, helburu zuen bidai baten, 3. geltokia, eta gaur partaidetzari lotutako beharrezkoa den jakintza problematizatu dugu, eta nola problematizatu dugu partaidetza digitalaz arituaz, ezta? Goizan 2 momentu bezala izan ditugu, goizaren lehenengo zatian saiatu gara partaidetza, hau da, politika publikoetan, diseinuan, garapenean eta erabakietan parte hartzeko eskubide horretan partaidetza digitalak ze leku duen aztertzen. Eta goizanen 2. zatian saiatu gara ez horrenbeste parte hartu, baizik eta parte izan horretan, hau da, komunitatean bitarteko digitalek nola lagun diezagigukete komunitatea sortzen. Ez komunitate digitalak, baizik eta analogikoak edo hibridoak, ez da? Hitz egin den edo atera den ondorietako bat da, abia puntua ere bazena, gure gizarteak bi geruza dituela, geruza digitala eta geruza analogikoa, eta bietan bizi garela, batetik besterako harremana saiatu gara aztertzen, eta, ikusi dena da, beharrezkoa dela bietan aritzea. Eta batean zein bestean, nahiz eta espazio bakoitzak, kanal bakoitzak, bere ezaugarriak izan eta joera batzuk indartzen dituen edo beste batzuk ahuldu, orokorrean bi geruza horietan antzeko gauzak aztertu behar ditugu, eta dela askatasuna, zentzu kritikoa, konfidantza, aukerak, parte hartzeko irisgarritasuna, ezberdinekin, ala berdinekin aritu, eta horretan ibili gara, meloiak irekitzen, esan den bezala, etengabe aipatu da, eta meloiak itxi gabe. Baina behintzat, meloia hauek izteko, asko ikasteko dugula izan da ondorio nagusia. Irakaspen bezala, eramaten ditut galdera asko eta hausnarketa asko egiteko, baina gustatu zait asko ikustea zenbat jende dagoen partaidetza buruz lan egiten eta interesaturik. Beraz, haiekin lan egiteko gogoekin joaten naiz. Gaurko saiotik ideia berri pila bat eramaten ditut, eta nik uste garrantzitsuena igual dela aurrez aurreko parte hartzea eta parte hartze digitala eskutik jun daitezkela. Eta ere komunitatera gerturatu behar gehala, eta beraiek gure gana etorri berrean ere sare sozialetatik eta teknologia digitaletik erresago gerturatu gaitezkela. Orduan hori kontuan eduki behar da.